Kaixo lagunok, Mike Copton naiz, eta gaur Ondarrun gaude. Parkatxu, lekeitxon gaude. Begira zelako leku polita, zelako eguraldi ederra bai benetan. Lekeitxo dakizue, Euskal Herriko leku arrantzale da, eta Learte bain dago kokaturik. Begira zelako irla, Garraitz irla da, ze politza da. Eta hemen, guztion laguna, Pascual de Barroa, Lekeitioko Robin Hoota, yeah! Orain, arrantzakitoko presnago, eta Inglaterran, horrela deitzen ditugu arraiak. Eta gero, fish and chips, gaviota, kakazara. Eta arrantzatu ondoren, guazen zerbait edatera. Ona da, baina nik potea nahiago dut, zergatik ez? Bueltatuko gara! Bazkari hartzen harrapatu nauzue. Lekeitioko janaria gozo dago, baina ez esan inorri. Piperrak espeziali. Lekeitioko jendea oso jatorra da, begira zuen. Bueltatuko gara! Aitzitzak Makurraren historia jakin nahi duzue? Kontatuko dizue. Begira zuen, Aitzitzak Makurraren etxea da. Aitzitzak Makurra Lekeitioko kontxairea zahar bat da. Ez dakidanez, argazki bat erakutsiko dizuet. Hau da Aitzitzak Makurra. Eta orain, potea kasko viejun. Bueltatuko gara! Zergatik ez! Ze, pintxo baten bilagoaz? Ekipo, guazen bat! Kaixo lagunok, I'm Mike Copton again. Eta gaur Euskal Herriko txiki leku eta txiki batean gaude. Eta Ondarru da gaur benetan. Eta Ondarrun zapata zule